Elkarri konektatutako makinak eta produktuak ez ezik zerbitzuak eskaintzeko gai direnak. Odeira datuak bidali eta handik hartzen dituztenak. Makina erreminten biki digitalak. Makina fisikoarekin batera zein modu independentean lan egiten dutenak. Industriaren laugarren iraultza enpresa txiki zein handietara iritsi da. Izan ere, lanean segitu, lehiakortasuna mantendu eta produktu edo zerbitzuak dibertsifikatzeko helburuarekin lantegiak aldatzen ari dira. Eta jakina, langileak ere errealitate berri horretara egokitzen ari dira. Organismo ezberdinek bultzatzen ari dira eraldaketa hau, azkenean zergatik onura batzuk dakartza. Lehiakortasuna irabazi, bestalde bezeroari zuzenduriko fabrikazio bat, modelo bat edo eredu bat garatu. Aldaketa horrek eragin zuzena izan du lanbide heziketan. Etorkizuneko langileak oraintxe ari dira prestatzen eta egoera edo ingurune berrietan lan egiteko gai izan behar dute. Teknikan, Euskadiko lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentroan, espezializazio arlo ezberdinetan formazioa eskaintzen diete lanbide heziketako irakaslei. Ikastetxeak gai izan daitezen industriaren iraultza sortzen ari den beharrei erantzuteko. Formakuntza eskaintzen diegu irakasleeri, baina baita ere teknologia hauek gelara eramateko tresnak. Eta tresnak izan daitezke ekipamendu txikiak, ekipamenduak, izan daiteke softwarea, guzti hori transferitu egiten diegu ikastetxeetako irakasleri beraiek lehenbailen bere jakintza aktualizatzeko. Irudietan ikusten dugun ekoizpen instalazio hau paketatze lantegi bada. Banaketa enpresa handietan daudenen antzekoa da, baina hezkuntza ingurune batera egokituta dago. Hemen, elementu guztiak konektatuta daude, digitalizatuta, eta zereginak aplikazio baten bidez konfiguratzen dira. Guztiz automatizatuta dago, konektatuta, hau da digitalizatuta dago, eta aplikazio batek gobernatzen du dena. Eta aplikazio hori enkargatzen da pakete horiek konfiguratzeaz, eskaera horiek konfiguratzeaz, baina baita ere datuak jasotzeaz, erabiltzaile ezberdinak kudeatu ditzakegu, hau da, hau pentsatuta dago ikasleekin ibiltzeko, ekipo didaktiko bat da. Orduan, egongo da irakaslea, izango dela sistemaren administraria adibidez, baina egongo dira ikasleak, eta beraien errolak desberdinak dira, hori ere kudeatu dezakegu. Ikastetxeetako tailerretako makinetan integratzen den gailu bat garatu du teknikak. Lanbide heziketako ikastetxeetako tailerretako makineria eguneratzen du, hau da, digitalizazioak dituen baliabidez hornitzen du. Zarauzko Oteiza Liceo Politeknikoko tailer honetan, besteak beste, abiadura handiko eta mekanizazio bereziko espezializazio kurtsua egiten ari diren ikasleek tailerreko praktikak egiten dituzte. Ikasleak lanean dauden bitartean, makinan gertatzen diren prozesu guztiak erregistratzen ditu teknikak garatutako gailuak eta lainora bidaltzen ditu. Makina hortan momentuan pasatzen ari da sensore jaso ditzaketen datu guztiak. Kasu honetan CNC makinetan aintzinapenak, ebaketa abiadurak, ardatzen biraketa abiadurak, ea makina martxan dauden, alarmak martxan dauden, 3 ardatzetako kontsumoak, itxura hortako datu guztiak, momentuko datu guztiak, lainoan bilduta geldituko liake. Gailu hori bitartekari bat da. Datu produkzio plantako edozein makinetatik, bertan sortzen ari diren datu guztiak lainoa bialtzeko balioun bitartekari bat. Makineriaren datuak jasotzeak prozesuei balio erantzia ematen die. Denbora tarte ezberdinetan bildutako datuak konparatzeko aukera sortzen da, eta beste era batera ikus ezin daitezkeen ereduak ere atera daitezke. Makinei sentsoreak jarri eta haien datu guztiak biltzeak elkarlana ere sustatzen du.
bai eskolako arlo ezberdinen artekoa, bai ikastetxeen artekoa. Elkar elikatzeko asko balio egun plataforma bat da. Lehen mekanikako atalekoak eta demagun elektronika edo informatika atalekoak bananduta biziginean, eta gaur egunean datu hauek elikatzen baldin baditugu lainola, gero informatikoak hartzen dituzte datu berdinak eta bere urteko eduki guztiak datu horien gainean lantzeitu. Beraz, elkar elikatzeko forma bada eskola maila bertan ere. Makinak berdin mekanizatzeu, baino konturatu gabe, arlo berri baten edo erreminta berri batzuk erabiltzen ari gara mekanizazio prozesu hortan. Eta gero balio hori hortikan etorriko zaigu, elkar konparatzeko aukera edukiko dugu, mantenu preventibo bat egiteko aukera, ikusiko datuak nola tratatzen ditugu. Industriaren iraultza berri honetan, sistema fisikoak eta birtualak elkar elikatzen dute. Datuak, odeira bidali ez ezik, odeitik hartu ere egin daitezke. Makinek haien biki digitala izan dezakete. Biki digitala ez da simulagailu hutsa. Errealitatean dauden egoera fisiko guztiak txertatuta izaten ditu. Errealitatean daukagu gravitatea, errozamendua, fisika bat dago. Fisika hori biki digital honi edo iruden modelo honi aplikatu diezaiokegu, eta orduan, dira oso tresna baliagarriak hezkuntzan adibidez, lan egin dezakegu makina virtual baten kontra, remotoki, etxetik adibidez, lan egin dezakegu, eta erakusten dugun berdina, makinarekin erakusten dugun hor erakutsi dezakegu. Makinak eraiki aurretik, haien funtzionamendua aurre ikusteko, arazoak detektatzeko edota higadura prozesuei aurre hartzeko laguntza izan daitezke biki digitalak. Fisikoa zein digitala eraikitzeko eta kudeatzeko jakintza ezberdinak behar dira. Eta horrek ezagutza alor ezberdineko enpresen arteko elkarlana ezinbesteko egiten du. 4.0 iraultzaren ondorioz, produktu ekoizle izatetik zerbitzuen maila izatera pasadira enpresak. Etorkizuneko langileen profilak ere aldatzen ari dira, eta eskolek ere derrigorrez egokitu egin behar dute.